Karakolak zerua eukaritoak ditu, beste animaliak bezala. Gorputza maskor batez babestua du. Kolore marroia, beltza, zuria eta hori iluna izain dateke. Gainera espiral formakoa da. Obiparoa da. Horrek esan nahi du arrautza jartzen dituela, eta gainera asko jartzen ditu. 729.000 espezie daude. Karakolik handiena erraldoi afrikanoa da. Karakol batzuk 30 urte irauten dute, baina normalean 5 edo 7 urte irauten dute. Karakolak 6 gramo pisatzen ditu. 15 zentimetro, 30 zentimetro artean neurtzen du. Belarjalea da, eta landareak, fruituak, barazkiak eta algak jaten ditu. Begiak antenaren gainean ditu, eta gainera gorputza oso biguna du, eta leuna. Karakolak lirdinga uzten du pasatzen denean, eta horren laguntzen dio bidea errazago egiten, eta hezetasuna mantentzen. Oso motolak dira. 1,3 eta 2 zentimetro segunduko abiadura artean mugitzen dira. Baina hala ere, leku batzuetan karakol lasterketak egiten dituzte.